Maritxu 1909ko urtarrilaren 24an jaio zen. Bere ama irundarra zen eta aita lapurtarra. Maritxu pertsona ona, abenturazalea eta azkarra zen. Bere izaera mugalari bezala lan egiten eraman zuen. Kontrabandoan ibili zen. Jendea eramaten zuen ezkutuan, baita janaria eta diru ere. Geratik eskapo egiteko Alemaniatik Portugalera eramaten zituen. Ezkutuan joan behar zuten, poliziak Maritxu eta bere taldeak ez harrapatzeko. Gerra zibilaren ondoren, Maritxu eta bere familiaren etxean 15 soldadu Alemania sartu zitzaizkien. Egoera hori aprobetxatuz, erresistentziak eskaini zion beraiekin lan egitea, informazioa kudeatuz eta iheslarei lagunduz. Bidaia bat egitea gurritu zitzaion, Parisera. Oinez joatera erabaki zuen ez zuelako dirurik trenez edo gazkinez joateko. Bidaia luzea eta oso zaila izan zen, bidean gauza asko gertatu zitzaizkielako. Adibidez, 2 aldiz baino gehiagotan erori zen, txorkatia behirritu zuen eta min hartu zuen hanketan. Gainera, behin ia besa utzi zuen. Asko sufritu ondoren, azkenean Parisera irista lortu zuen. Gure betiko lekuetan zabalduko ditugu besoak So won't you try to come away? Parisetik pasatzerakoan poliziek Maritxu eta bere taldea harrapatu zuten. Maritxuren taldeak ez zuen amore emateko asmorik eta merkantzia tren batean ihes egitea lortu zuen. Poliziek hori ikusita Maritxuren taldea gehiago bilatzen hasi ziren. Patruiak bidali zituzten inguruko tren geltokietara. Horrez gain, polizia talde bat ezkutuan kokatu zuten Irun eta Hendaiako arteko mugan. Poliziek ez zuten biztan, eskuraturik baizik, zerbait arraura ikusten bazuten, bere alarmekin mehatxatu eta geldiarazten. Aldietako batean asmatu egin zuten. Maritxuren taldea zen. 2 aldiz pentsatu gabe, Maritxuren taldea kartzelera eraman zuten. Biarritzeko presodegira eraman zuten, berez 2 urteko zigorra jaso behar zuen, baina galdeketan Maritxu zoteroia zen, eta bere abileziari esker urte bakarra jaitsi zioten kartzelera zigorra. Bere taldekideak aldiz bera bezain trebeak ez direnez, behar baino denbora gehiago pasa zuten bertan. Maritxu atera bezain laster berriro hasi zen mugalari lanetan. Kartzelean zegoen bitartean lagunen bat egiteko aukera ere izan zuen. Bertan historia ugari entzun zituen, zigor zentzugabeak bizirauteko egindako delituak. Behin bere gelakiderekin hitz egiten zegoela hau galdetu zion. Zergatik zaude kartzelean? Oilo bat lapurtzeagatik. Zertarako egin zen nuen hori? Nire familiari jatekoa emateko. Ez nuen beste aukerarik izan. Eta zu zergatik zaude hemen? Mugalaria naiz. Jendeari ez egiten laguntzen diot, eta harrapatu naute. Ba nire lagun batek gauza bera egiten zuen. Hulkenberg du izena. Ezaguna egiten altzaizu? Bai, nire hankidea da. Bera ere espetxeratu dute. Esango nuke bera ere kartzeletik ihes egiten saiatzen ari dela. Azkarra da, seguru nago lortuko duela. Kartzelatik ateratzean Suitzara joazen Maritxu. Lekula saia baitzen. Bertan, seguru egongo zela pentsatzen zuen. Hala ere, Alemaniako polizia handik zebilela entzun zuen. Maritxuk ezin zuen sinetsi, eta bere kabuz egiaztatzea erabaki zuen. Maritxu kaleko edozein pertsona bezala jantzi zen, eta erosketa batzuk egitera joango balitz bezala atera zen. Ile orde luze beltza zeraman buruan, eta soineko luze bat, beltza hau ere. Herriko fruta denda hoberenera joan zen. Dendaria ez zen konturatu mozorratuta zegoela, eta erosketa lasaitasunez egin zuen. Jar, ezaizkidazu mesedez, 2 sagar, 3 mandarina eta 6 platano. Noski, 6 franko izango dira. Tori, 1000 esker, agur. Denboratxo batez inguruak zaintzen egon zen, baina azkenean Alemaniako polizia bere presentziaz konturatu zen. Maritxu urduritu egin zen, baina beraien ondotik pasa zen, normal, eta poliziek ez zuten ezer susmatu. Maritxuk ez zuen ezer ulertzen, nola izan zitekeen poliziak Suitzan egotea. Arrazoiren bat egon behar zen. Bertan Hulkenbergkin topatu zen, bere lankidearekin. Biarritzen espetxeratu zuten bera ere. Nolatan zu hemen?
Uste nuen kartzelan zeudela. Ihes egitea lortu nuen, zerbait ikertzera etorri naiz. Eta zer ikertu nahi duzu? Nire espezialitatea, hau da, zenbat polizia dauden ikertzera etorri naiz, eta zuk zer egiten duzu hemen. Ba gauza bera, Alemaniako poliziak zer egiten duen ikusi. Handik egun gutxira Italiara joata erabaki zuten. Ezin ziren gelditu. Gau hartan kalera atera ziren arropa askorekin, hotzandia egiten baitzuen. Bidean elurra egiten hasi zen eta iluntasunak ezien batere laguntzen. Baina Maritxuk proposatu zuen ideia eta ezin zuten atzera egin. Baina momentu zehaz batean, Hulkenbergek pauso batzuk eman zituen atzera ezer esan gabe. Eta jarraian zuhaitz baten atzetik polizia bat agertu zen. Denak korrikasi ziren, baina ez zuten denek ihes egitea lortu. Bi taldekide harrapatu zituzten. Kontuz, polizia, izkutatu! Batzuk harrapatu dituzte! Maritxuk inoiz baino nahasiagoak zituen bere pentsamenduak. Gainera, berehala konturatu zen errua Hulkenbergena zela. Berak bikain zegien non zeuden poliziak. Hori ezin zen kasualitatea izan. Maritxu lehen esan bezala emakume azkarra zen eta ezer gertatu ez balitz bezala jarraitu zuen. Polizia guztiak galdendu ziren arte isilpean egon ziren ezkutaturik. Eta denbora hori Hulkenbergen inguruan pentsatzeko erabili zuten. Azkenean ondorio batera iritsi zen. Hulkenbergek ez zuen espetetxik ihes egitea lortu. Poliziak aske utzi zuen, akordio batera iritsita. Bere askatasuna informazioaren trukean. Maritxu nahiko konbentzituta zegoen. Hala ere ezin zuen oraindik ezer egin. Ez baitzegon guztirik ziur. Maritxu eta taldea bidea jarraitzeko prest zeuden. Oinez zebiltzan, baina Maritxu Hulkenbergen ondoan zebilen. Momentu jakin batean, Maritxuk pistola bat atera eta Hulkenbergen buruaren aurka jarri zuen. Orduan, Hulkenbergi ez zitzaien aitortzea beste aukerarik geratu. Zu zelatatzen egon zara, ezta? Informazioa saldu diozu poliziari, ezta? Ez, hori ez da horrela, erruki mesedez. Aitortu, badakitzu izan zarela. Bai, arrazoia duzue. Horrela izan da, baina mesedez, erruki, barkatu. Banekien, arrazoia nuen. Maritxuk ongi zekien egia. Askatasunaren truke informazioa ematea akordatu zuen bere lagunak. Tratua ez bazuen betetzen hil egingo zutela esanez mehatxatu zutela esan zuen Hulkenberg. Momentu horretan Maritxuk amor handia zeukan, baina bere laguna ulertzen saiatu zen. Maritxuk Hulkenberg alde batera utzi zuen eta bere beste kiderekin bidean jarraitza erabaki zuen. Gutxi falta zitzaien, Hulkenberg atzean geratu zen eta ez zuen ezetxo ere egin. Maritxuk bere bidea egiten jarraitu zuen. Italian talde berri bat sortu zuen eta beranduago Irunera bueltatu zen. Eta kontrabandoan jarraitu zuen lurralde batzuetatik besteetara jendea pasatuz. Baina egun batean Maritxuren belarrietara zerbait iritsi zitzaion. Bere taldekide ohia Hulkenberg ez zutela poliziek akabatu. Eta kartzelean pasa zuela pasa beharreko denbora. Ateratakoan talde bat sortu zuen eta kontrabandoan hasi zen berriro. Egun batean mugan Maritxu eta Hulkenbergen taldeak topo egin zuten eta Maritxuk bikain gogoratzen zuen iragandean gertatutakoa, baina barkatzea erabaki zuen. Maritxu, barkatu gertatutakoagatik. Ez, egin duzuna oso larria da. Oso damututa nago, barkatu, mesedez. Ongi da, baina zinekin didazu ez dela berriro gertatuko. Askapenaren ondoren, 1995ean Maritxu Irunera itzuli zen. Eta han Eugenio Angoso merkatari eta kirolariarekin ezkondu eta bere aduan agentzia zuzendu zuen. Aliatuen kondekorazioak eta diploma jaso zituen. Aduan agentzian janaria, arropa eta bestelakoak ematen zizkien behar zutenei.
Geraren ondorioz jende askok galdu zituen etxeak, senideak, baliabideak, eta Maritxuk lagundu egin nahi zien eta baita lotu ere.